lokarrik jada aditzera eman du bere desioa eta eskara dela indarkeria behin betiko amaitzea, baina hori ez da oztopo agiri honek dakarren aurrera pauso garrantzitsua balioesteko. Bake prozesu itzulezin baterako baldintza lortzeko ahaleginetan amore ematea da garrantzitsuena. Zehazki, datozen hilabetetan hauek izango dira erronkak. Egiaztapena abian jartzea, zuetena betetzen dela bermatzeko eta frogatzeko indarkeriaren behin betiko amaierara ari garela hurbiltzen. Etak zorrotz bete behar du zuetena. Bere erabakiaren aldebakartasuna argitzeko eta uko egin behar dio prozesuaren bermatzaile izatera. Eraman dezaken edozein tentaldeari. Ezker Abertzalea sustaturiko alderdi politiko berria legeztatzea. Etak iragarritakoa azlanda, soilik baliabide politikoak erabiltzeko erabakia erakutsi du Ezker Abertzaleak, eta indarkeria errefusatu du. Gainera, beren ekimena erabakigarria izan da etak pauso garrantzitsu hau emateko. Eta gobernuak etaren zueten honi erantzun egokia eman diezaion lortzea. Bere estrategia aldatu behar du gobernuak, bakerako bidea erraztuz eragozpenak jartzeari utziz.